batean ikusi denik, tximutxa gitarra jotzen, arkako sua berriz tangoa, zorriarekin dantzatzen. Euli mandoa, ezarriakin, kanta polita kantatzen, eta Eulitxo sudurluze bat, haientzat dirua biltzen. Plazazar baten erdian zuten beren funtzioa egin, zortzietan hasirikan beren sinfonia ederrarekin, anjo zituzten lau obertura introduzioarekin, kontentu xamar jendea laja zuten kontzertuarekin. Kontentu xamar jendea laja zuten kontzertuarekin. Funtzioa dirigitu zuen tximutxak ederki xamar, baduta zilarra esko batekin sentimentuz eta azkar, pianoetan ere atzaparra ez zuen bada hain xakar, Urañako direktoreak Parisen ez dira amar. Urañako direktoreak Parisen ez dira amar. Herri batean ikusi denik, tximutxa gitarra jotzen, arkako sua berriz tangoa, zorriarekin dantzatzen. Euli mandoa, eztarriakin, kanta polita kantatzen, eta Eulitxo sudurluze bat, haientzat dirua biltzen. Kontzertua bukatu zanean, hasi ziran plaza erdian, dantza erreala ateratzen danak umore haundian, arkako sua zuten kapitain infernukoen jantzian, barreretan jende da nafarrez zegoen ia erorian. Barreretan jende da nafarrez zegoen ia erorian. Euli mandoa hasitzan gero zorriarekin dantzari, estropozo egin eta biak ziran loitara erori, arkako suak salto eginda heldu zion bi jaunari, komediante jantzian agertu ziran hirurak igeri. Komediante jantzian agertu ziran hirurak igeri. Herri batean ikusi denik, tximutxa gitarra jotzen, arkako sua berriz tangoa, zorriarekin dantzatzen. Euli mandoa, eztarriakin, kanta polita kantatzen, eta Eulitxo sudurluze bat, haientzat dirua biltzen. Eulitxoa kaballeroari diru eskatzen hasi zan, eta uste baino gutxiago bere poltsan ageri zan, zorria berriz kaskainetekin plazaren erdian dantzan, haren harinak ikusten jende nahikoa bazan. Haren harinak ikusten jende nahikoa bazan. Tximutxak jo zuen Eulitxo begi ondoan eskerrez, diru gutxi bildu zuelako tautzi zuen negarrez, zorria berriz aulki gainetik hasitzan burlaka farrez, hango okazioa banatzen ez egon bizero errez.